Esaidazu behingo zegia, noiz bilakatu zen amodioa mirabe. Egiez mintzaten hasi gaitezen, guztia emateko prest, guztia galdu duen lotura sendoenak apurtzerakoan, dortzen dira ondorio larrienak, gauero nere buruari galdetu zertan ari zinen, maitatzen idala, telefono sesa, tentzen idan bakultzean, uzuain maite bazenidan. Esaidazu behingo zegia, noiz bilakatu zen amodioa. Uzain maite bazenidan, esaidazu behingo zegia, noiz bilakatu zen amodioa mirabe. Uzain maite bazenidan, esaidazu behingo zegia,